Euskadiko feminista desberdinak juntatu ginean, bastante biltze ganak musika mundua, bueno, musika mundua bastante gozatze deunak edo bizitze deunak, eta kontuatu ginean nola punk rock estenan, pues, emakumean papera ez dala asko ikusi. Eta, bueno, horren ondorioz, zerbait itea erabaki genuen. Pita usiguna izan zen, bai, zuloaken dokumentala, ez? Atea zala eta orduan, desentia egon ginala itziten hortaz, de ze ikus puntuz eskan, da, ez ginala identifikauta sentitzen pixkat horrekin, ez? Eta horra, hasi zen ez tabaida bat, ke horrek intzigula pixkat bultzatzia, ba, hau organizatzia, ez? Ni ikuspuntu batetik ane bai ikustet, ez bakari feminismoa erabiliteuela, baizik eta musikari eta musika gozatze dune pertsona bat bezala, ba, ez dit. Nei transmititzen. Osa, zaila da zerbait transmititzen, azkenean zure gandik atera ez dan proiektu bat danean. Azkenean, gu komentatzen egon gehan ean hortaz ez, Zuloaken dokumentalak ze sortu digun, askotan da, ba, produktu komertzial bat iruditzakula, etzakula gaizki iruditzen proiektu hori, osa, beste kontekstu baten, baina bai feminismoan erabilpena. Osa, feminismoan izenian, da Riot Girl, da gauza irudidanak, feminismoan izenian ipinit uste, eta gero dokumentalian lantzean da irudi bat. Eta ezain beste musika, eta ezain beste feminismoa, emakumean dazkaun zailtasunak musika mundun integratzeko, eta orduan hori dana aparte utzita, gauza haundi bat egie Ferminen babesin, ba, brometan esate duzta la feminismoa, dala Ferminismoa. Kontu da, horrek zerbait pitatu arazi zigun, eta beste askotan gertatu zaigun bezala da, bueno, oso ondo, kritika hain deu. Baina kritika eta gero ze, guazen gu etxea, zein nahi deun, ez? Eta orduan bai sortu zen idea hau, da, bueno, ba, gure modura aztertuko dugu zalantza kezka hau, era berian tailerrak egingo dugu, umeak eta gaztiak eta batiz bat neskak musika gerturatzeko, eta ber hor, ze ondori atatzekeun, eta bitartean festa bat egite dugu, elkartzekea, eta horre bolta, feminista. Azkenean guretzat egitarau guztiontan izan da gauz bat eskaini dela zerbait praktikoa, ez? Oain ez da bai da izango da teorikoa, gero gauian izango da kontzertuk daula, baina hau zan zerbait, ba, bueno, eskaini, ba, nahi deulako justu hori. Ba, kezka baldin bat egu, emakume gutxi daudela ezena jotan, eta da estilo honetan, ba, bueno, ba, pixka eta aukera eman, eta baina goizien ume pila gerturatu dira, eta hori, ba, neska pila ikustezen ditu nahi ez bateria jotzen, denei horrek kestuen ilusia sortu dit, ez? Ba, beste generazioa bat dator, edo behintzat bitarteko batzu jartzen nahi geha, ba, ume hauek ba, bateria bat jotzen hasteko eta ba, base batzuk eman eta disfrutatzeko. Eta arduan igual, ba, arro hori piztu bat ezu, ba, pixkanaka ikusiko erreala dala. Eta baki, egon diala neska batzukin, ba, ba, batek bateria jotzen una, besteak bajua, egon referentzi batzuk bai ikusi dituzte. Egia zen, adibidez, oin, igual inoiz baino gehiago entzutea ola, talde emakumeanak, eta ideala organizatzen gauzak, eta interes bat da, ola, no? Egitan jendeak nahi dula, ez? Ikusi emakumeak taula gainetan, ez? Niko entxe, ose, ikustet, bada, ola, gogori, eta da, ola, ez da gize ba, ba, gainean leku desberdinetan, Espainiako leku desberdinetan indiala gauz desberdinak, hortaz, ez? Enbran, emakumea musikan, eta ez dakit, guain ikuste dut pixkat bada hola variedade gehiago bezala. Alare oso maskulinua da, ez? Musika generalian gaina estilo bat, ez? Punka, rock. Baina hain bai ikusten ni aidala moitzen zehoz, ez dakit zeba. Eta ideala taldia gehiago animatzen, emakumea. Eta. Nik arazo bezala ez da, ikusi, inkluso aiatu azan momentu bat, eginela zerren daiten eskena, eta azkenean esan, bueno, guazen gelitzea, zemen bastantea, eta bai. Okurritzez zitzaizkikun edo, ez, azkenean. Eta gainea, ez bakarrekan, oza, neska gautia taldetan, bezik, eta neskaz osaturiko taldiak, ingenitu nigual lista bat, igual sortzi hola. Oza, hori, oen dala urte batzuk ezingo zen, no, ni. Ba, eta azkenean ere ez dekaren unai festival bat, egin. Ez da, igual, ez ba, sortzi eta, a ber, ba, iru eta DJ-a nahikoa. Ez da, gaina hasiera baten hasi ginala
talde bilatola eta Euskal Herritik kanpore bai kontaktuk eta bilatu ditugula eta azkenen total hemengo, ez, Euskal Herriko hiru talde, hiru neskatalde lortu ditugula, ez? Hau hasi bestik ez da, inez? Irutze gu hemendik aurrea zerbait oso potentea sortuko ala, eta ateako ala. Eta gure asmoa hori da, ez? Gorko mai ingurutik ebai, ez da bai datik zehose potentea ateatzea, eta sareak itea, eta ba, urrengo MEPS izan behar balima da Naparron, o Bizkaian, o igual da, Kantabrian, ba, izan dira, eh?